abenduan dira ametxera du, eta gabonak atriloka buska. Oso une garrantzitsua, Jesusen jaiotza eta etorrerako prestatioan da. Denok, pozik gaudenen, azaltezen abesti politunek. Kanta, kantari daude, Jainkoari gure eskerrak emango dizkiogu, eta bakoitzean eskerrak zuri jauna erantzungo dugu. Datozela bera, eskerrak irakurriko dituzten ikasleak. Eskerrik asko Jesus laguntzagatik eskuzabalak izatez eta balak beste laguntza eskatzen. Eskerrik asko jauna gabon guztietan gure familiarekin batu ahal garelako. Familia lagunak dugulako eskerrik nahi dizkizu. Eskerrik asko gabonetan jandaria inoka aurkitzen. Ondoren hitzaren liturgia antzerki baten bidez ikusi eta entzungo du. Gauraren milagro Jesusen jaiotza nola gertatu zen antzerken bidez erakutsiko dugu. Mesedez, isiltasuna mantendu. Amaieran, txalo sakarra batez eskertuko dugu. Kantuan Mesietan bidaliko zuela aginte eta beteren zuen. Lehenengo ama bat aurkitu ziren, eta horretarako Maria begiratu zuen, Nazareteko gazteluak. Maria Joserekin etortzeko zegoen, baina egun batean gazteluak jainkoaren eskularia hartu zitzaien. Jose hasieran harrituta geratu zen, baina berari legea inguru bat joan zitzaion, hitz egitea, eta Mariarekin ezkontzea erabaki zuen. Mariaren umea bizitzeko garaia bizitzaionean Erromako enperadorea agindu bat eman zuen. Enperadorearen aginduz mundu guztia bere jaioterira joan behar dauka izena ematen. Agindu hau derrigorrez bete behar da. Jose eta Maria Nazareten bizi ziren, baina Jose Belenekoa zenez hara joan behar izan ziren izena emateko. Belen herria oso urrun zegoenez bidea egiteko asto bat eraman zuten. Belenera iritsi zuten. Nazaretetik gara, nire emaztea bilbako eta biran asko rekatu da. Bal daukazu elektrikoa zure egiteko? Sentitzen du, beteta dago.
sentitzen dut. Enperadorearen agindua zela eta bere herrizka jendez beteta zegoen, eta erantzun berdina hartu zuten ostatu eta etxe guztietan. Herritik kanpo irten zirenean etxola bat aurkitu zuten, eta han geratu ziren gaua pasatzen. Hemen geratuko gara eta bihar beste leku baten bila hasiko gara. Badator Laura, Jose. Etxola horretan jaio zen Jesus. Jesus gaituko da, salbatzailea. Handinenean engerua, zeruan abesten ari ziren. Laguna Sánchez eta pertsona